musikaren inguruan osatu dut nire bizimodua ere eta nire bizitzeko era. Nire lehenengo taldea, instituto garaian, akatu izenekoa, metala egiten genuen. Abestietara gero eta zailago iristen naiz, hori nabaritu dut, azken urteetan. Ba, igual da, batzuk egina ditu dalako. Buru nekatu honen hibernazioa. Bai nazkatzen naiz eta nekatzen naiz, bai, batzutan bai. Baina hori gertatu zaidanetan, denbora epe baten ondoren beti itzuli naiz. Eta abia puntua askotan ez dela ez eszena, ez musika, ez kultura, baizik eta abia puntua dela Etekin ekonomikoa. Etekin ekonomikoa edo bestelako etekinak, eta horri erantzuteko eta era guztiz instrumentalizatu batean erabiltzen dela kultura, musika, eszena eta bai. Oinez ikasi orduko egan egiten antzi. Jon Basaguren, Izaki Garranakiko kidea, ongi etorri. Eskerrik asko. Sonan izatea, placer bada guretzako. Ni etatere bai. Badakiko gainera, arrasaten ezaguna dela zuretzako, ez da? Bai. Bueno, demagoienan orokorrean oso ondo hartzen gaituzte, eta ala segi dezala. Ederto. Gasteiztik zatoz, baina, sorterriari dagokionez eta Euskal Herriko soinu mapa osatzen ari garenez, ez dakit Gasteizen jarriko barko genuken zure sorterria edo beste lekuren baten? Teknikoki Gasteizko Txagorritxun jaio nintzen, bai? Eta gero egia da gaztaro guztia Iruñan egin nuela, gero Gasteizera bueltatu eta azkeneko urte askotan Gasteizen bizi naiz, Gasteiztarra naiz, baina hori, Gasteiz eta Iruña artean kokatuko nuke nire izaerara sortu zena, hori, bi hiri horien artean. Ba, guazen bada, bea, kaso bi vinilo barko ditugu zure sorterria zehazteko, ez da? Hortxe, lehena... Ondo jartzen dudan, Bai, gutxi gora bera bai. Igual noain jarri du gehiago. Gutxi gora bera. Zer esan dezakegu zure sorterriak, testu inguruak noraino eragin du zure musikaren ibilbidean? Ba, asko, Iruñan sortu genuelako nire lehenengo taldea, instituto garaian, akatu izenekoa, metala egiten genuen, eta seginen, kontzertuak eskaintzen genituen, badaude disko batzuk, hor sarean oraindik daudenak, baina hori ikasketa bat izan zen, eta musika zuzenekoak eta diskoak eta nola egin, eta dena autoekoizpenean, eta ikasketa oso sakon bat, eta gero ja Gasteizen Izaki Gardenak bertan kokatua dagoelako, eta azkeneko urte askotan Gasteizen bizi naizelako eta gaur egun bertan mugitzen naizelako musika kontuetan. Eta etxetik, familiatik, ze eragin izan duzu? Ba ez gehiegi. Benito Lertxundiren diskoren bat, eta asko zeiago, Supertrampen beste bat, eta ez esan nahi dut musika egon zerbait bai, baina ez bereziki ezer, eta gainera ni ja 14-15 urterekin hasi nintzen bateria jotzen ikasten, baina neure nik nahi nuelako, eta ez gurasoek bultzatuta edo beti izan da nire kontua bezala. Ez dakit nondik datorkidan. Oso ongi. Eta akatu taldea aipatu duzu, ikasketa prozesu handi bat izan zela? Hori nabarmenduko zenuke? Bai. Zentzu guztietan, lehenengo grabazioak, lehenengo kontzertuak, Euskal Herria ere ezagutuz, txoko ugaritan jo genuen, gaztetxeetan, herrietako jaietan, deitzen ziguten leku guztietan jotzen genuen, eta pixkat, giroak, jendea, lekuak ezagutzeko moduak, pixka bat musikaren funtzionamendua, arlo, profesionalizatuago batean ere poliki nola funtzionatzen zuen guztiak, eta ikasketa handi bat, gerora beste proiektu batzuk garatzeko. Gasteiz eta Iruña, nabarmenduko zenuke zure bizipenetan oinarrituta hiri bakoitzak duen testu inguru musikala zertan bereizten den edo? Ez dakit, beti izaten da nahiko hiri antzekoak direla, zentzu askotan, eta musikari dagokionean edo musika giroari dagokionean
esango nuke Iruñak izan zuela duela ja urte batzuk horrelako loratze moduko bat, bai proiektuei dagokienean, baita hiriko giroari dagokionean ere. Eta Gasteizek, ni Gasteizera Unibertsitate garaian joan nintzen, eta antzegoen, utzi ninduen txundituta zegoen giroak ere, Alabedi irratiak eta bere inguruko guztiak martxan jartzen zituzten proiektuak, Gaztetxea, Aretoak, El Dorado, Jimillas, Parral Taberna, ez dakit, zegoen hor musika kasik egunero ikusteko edo gozatzeko aukera. Igual Iruñan garai hartan ez zegoena, baina esaten duena gerora Iruñak ere izan du loratze moduko bat, eta hori niri, ez dakit, barnealdeko hiriak igual gustatzen zaizkit. Kostaldekoak baino gehiago, ez da? Barnealdea kresala baino nahiago. Bai, igual bai, ez dakit. Oso ongi. Eta kuadrillan, nera bezaroan, akaturen estiloa zen nagusi, hortik edan zenuen zuk? Bueno, eske, egia esan, nire kuadrillan musika ere etzegoan erdigunean, eta beraz egin genuen beste kuadrilla moduko bat, taldea sortu genuenok, akatu eta ingurukook, pixkat kontzertuetara joateko, eta musika hitz egiteko, eta beraz, bi kuadrilla bezala geneuzkan nera bezaro hortan bai. Ulertzen dut, hasiera baten, akatu taldean, jotez zenuela, eta gero bakarkakorako jauzia ere eman zenuela, alde nabarmena dago, edo? Bai, eta estilo aldetik ere bai. Halako batean desagertu zen akatu edo utzi genuen, orain duela gutxi elkartu gara berriro, esan nahi dut, elkartu gara, baina bazkaltzeko eta kontzertu bat ikusteko. Harremana oso ona da eta oso ona zen, baina hori, imposible bakoitzaleku batean bizi eta agenda kudeatzeko eta oso zail. Eta utzi genuen, eta nik erabaki nuen, edo sentitu nuen, nahi nuela jarraitu musika sortzen, eta igual gitarra bat hartu, eta ikasten nuen gitarra jotzen, eta hortik, poliki-poliki, hasieran zen helburua ni bakarka kanta batzuk konposatzeko gaia banintzen ikustea, gero, zuzenekoak emateko gai izango nintzen ikusten, ni bakarrik gitarra batekin, eta gero ja komplikatzen joan zen, grabatzea sartu zitzaidan buruan, eta ja inguruko musikari eta lagun batzuei proposatu nien, eta hor ja sortu zen Izaki Gardenak. Urte, musika gintzan gutxi gora, bera, ibilbide oparoa, zurk esango zuen hasierako Jon Basaguren ura, gaur eguneko Jon Basaguren izatera helduko litzatekeela, ez da? Bueno, ibilbide, ez dakit, garapen natural bat, azkenean eginez ikasten joan naizela esango nuke, eta pixkat bideak nora eramaten zaituen, eta pixkat zenari segika ere, kasu askotan, eta pozik, egindako bidearekin, eta sentsazioarekin oraindik asko falta zaidala ikasteko, eta gauza berria probatzeko, eta... Beraz, oraindik ere, beste 20 urte gutxienez bai edo, zer? Egia zen, begiratzen dut aurrera, eta ez dut ikusten musikarik gabe edo musika sortua be ez dut neure burua ikusten, ez dakit Izaki Gardenakekin izango den, zerekin, baina ez dakit, iruditzen zait barruan dudala hori, ez? Beti jotzen dudala, igual baditut garaiak gelditu behar naizena, eta baina gero beti bueltatzen naiz, musika kantaren bat probatzera, edo zerbait pentsatzera, eta oso nire barnean dagoen zerbait dela iruditzen zait. Naskatu eta nekatu ezara egin, oraindik. Hori, bai gertatzen, bai naskatzen naiz eta nekatzen naiz, batzutan bai. Baina hori gertatu zaidanetan, denbora epe baten ondoren, beti itzuli naiz kasunetan gitarra hartzera, edo ja azten zait denborarekin, ja azten zait berriro burua bueltaka, eta igual egin dezaket ezaki zer, eta bai. Musika pasioa baino gehiago da zuretzako orduan. Bai, bizimodu bat, eta bizitzari begiratzeko modu bat, eta pixkat nire bizimodua osatu dut musika sortzearen, musikaren inguruko, beste gauza askoren inguruan, osatu dut nire bizimodua ere, eta nire bizitzeko era.
Ezagutzen ez duenarentzako, baten bat egoten bada Izaki Gardenak ezagutzen ez duena. Nola salduko zenioke bi hitzetan, zer da Izaki Gardenak? Ba, Izaki Gardenak da 2012an argitaratu genuen gure lehenengo EPA, 5 kantukoa, eta da pixkat nire bakarkako kantuak janzteko osatu den proiektu bat. Urteetan zehar taldekide desberdinak eduki dituena, baina bueno, helburua da hori. Nire ideia soil eta askotan, bueno, simplegi horiek pixka bat janztea eta beste leku batzuetara eramatea. Eta hori da, Izaki Gardenak. Oso ongi, eta oso ondo inguratuta gonzara, beti ere, ez? Asko eman diote inguruko musikariek Izaki Gardenak, izta? Bai, sekulako taldekideak izan ditut, eta zait, super eskertuta guztiei, hori esan duana, hori, jantzten zaituzte, baina babestu ere bai, jantzi horrek, eta ematen dizute indar bat, bestela oso zaila dena. Dena den jarraitzen dute, bakarka ere jotzen noiz behinka ez galtzeko, baloratzeko gero gehiago igual, taldekideak algoan ditudanean, eta bai. Sormen prozesuari dagokionez, nola heltzen zara bestietara? Eta gero, talde barruan euneko erabaki ahalmena duzu, edo kontraste bat ere egiten duzu, sortzerako orduan? Ba, bestietara gero eta zailago iristen naiz, hori nabaritu dut, azken urteetan. Zergatik? Ba, igual da, batzuk eginak ditu dalako. Esan nahi dut. Ez dakiz zenbat, baina igual 50 piko kanta izango ditugu ja, Izaki Gardenak moduan. Bada zerbait. Bai. Eta igual horregatik, sentsazio hori zeure burua errepikatzen duzula, eta beste zerbait berria, baina gure, edo nire limitazioekin, zerbait berria, edo diferentea, edo originala. En fin, gero eta gehiago kostatzen zait, hori nabaritzen dut. Baina sortzeko moduan segitzen du hasieran bezala. Gitarra hartu, batzutan igual elektrika hartzen dut, beste zerbait ateratzen zaidan, edo akustika. Baina, bueno, horren gainean akorde batzuk egiten joan, eta horren gainean, zerk pizten didan zerbait barruan, horrelako doinuren bat, edo zerbait ateratzen den, eta gero ja hortik aurrera, lehenengo azitxo horretatik, gero ikusia zerbait handiagoa, kanta bat atera daiteken, eta hor ja lana ere badago, eta maketatzea etxean, eta bueno, ideia horiek pixkat garatzea, eta gero ja hori taldekidei erakutsi. Eta bueno, batzutan argi izaten dut nondik nahiko nuken kantuak jozezan, eta beste batzutan igual libreago zaten diet dauzkat akorde hauek eta doinu hau, baina, bueno, egin dezakegu denon artean, ez dakit. Modu ezberdina daude. Normalean nahiko kontrolatuta eramatea gustatzen zait, eta gauzak nahiko itxita. Oso ondo margen handirik gabe, egutzi gabe. Bai, kantoaren egiturari dagokionean, edo hautsaren doinuari, eta hori nahiko, igual banaiz hori kontrolatzearena, gero beste gauza askotan bakoitzaren jotzeko moduak eta eman ditzaket edo iritzia eman dezaket edo, baina nahiko libre uzten diet. Bidelagun artean, aipatu beharrean ezinbestean libe, bidelagun handia duzulako, ez bakarrik Izaki Gardenak beste proiektu batzutan, zer ekarpen egin dizu libek artistikoki? Pasada bat, asko ikasi dut berarekin, Izaki Gardenaken dago hasieratik eta beti egonda, pasadena sortu genuen elkarrekin, eta bai, ez dakit da elkar ulertzen dugu ikaragarri ongi, erakutsi dit gauza pila bat, musikari buruz, eta musika ez denari buruz ere. Garrantzitsu hori ere. Bai. Eta bai, niretzako da ezinbestekoa. Osongi. Bakarkakoetan, zuzenekoetan bai, baina disko hori grabatzea bakarka pentsatu duzu inoiz? Hasierako ideia hori zen, nik bakarrik grabatzea disko bat, baina berehala hasi nintzen entzuten, hemen igual bateria bat, eta bateria sartzen baduzu bajoa, eta teklatua, gelditzen da superondo, eta beste ahots bat. Eta bukaeran, beti bukatzen dut, bakarkakoa izan behartzena, janzten talde izaera moduan, eta beraz, hor bukatu dut.
Musikari lotuta bai, baina ez bakarrik musikari, komunikatzaile ere ari zara, Wow plataforman, Zidorrean saioarekin entzun zaitugu, musikarekiko pasioaren beste alde bat dela ulertu dezakegu? Bai, eta bueno, ez dakit sorte hori daukat neure burua adierazteko musikaren bidez, proiektuak garatuta dauzkat eta garatzen ditut, eta bestetik nire musikazaletasuna garatzeko eta horren inguruan aritzeko ere Zidorrean irratsaioa. Eta bai, gainera mantentzen hau oso egunean proiektu berriak, zer dagoen, zer egosten den. Gustatu izan zait, jakitea ze egiten den momentuan, eta ez naiz batere nostalgikoa alde horretatik. Baina honek gainera ematen dit arrazoi sakonago bat, momentuan zer egiten den Euskal Herrian, munduan zehar, eta ikusteko aditzeko kantu eta disko berriak. Eta non erosoago agertoki gainean edo irratiko estudioan? Irratiko estudioan, esango nuke. Bai, Bai, ez pentsa, ez dut gehiegi gozatzen, kontzertuak ematen bai, eta zuzenekoak eskaintzen bai, baina ni izaten protagonista kontzertu horietan, edo... Fokuaren erdian egotea. Fokuaren erdian horretaz, ulertzen dut beharrezkoa dela, kantak nireak direlako, eta ni kantatzen dudalako, baina ez da zerbait gozarazten idana. Ez da bereziki egotea nahi duzula hor, foku erdian. Zerbait bereziki gozatzen dudana, orduan, pues igual irratiak baduka xarma hori, ez da inor, zubakarri zaude, eta en fin, oso medio erosoa iruditzen zait. Agertokiak akaso emango dizu momentuan bertan feedbacka ikusteko aukera, hori bai. Bai, hori bai, eta esan nahi dut, momentu oso ederrak, jendea aurrean duzula, eta bar, baina bai, igual da nire izaerarekin ez doala ere hori, askotan behar izaten dut geratu ere bai, edo kontzertu asko ematen ditugunean, baina baritzen dut, zerbait deserosotasun puntutxo bat, nola bai. Eta komunikatzaile rol edo musikari bezala, talka egin du egun baten zure musikari izateak Euskal Herratiko Zidorrean saioarekin, talkarik bizi izan duzu inoiz? Talka, igual batez ere, momentu batzuetan saturazio puntu bat. Ze musika asko gustatzen zai, baina, karo, imaginatu, ari bazara, batez ere sormen prozesuetan, edo entxegu garaietan, edo, da egun guztia edo musika entzuten, edo irratsaioarekin hori grabatzen eta bar, gero hortik atera bukatu eta kantak egiten jarri, edo maketatzen, edo ensaiatzen, eta orduan, burua azten da... Hor azten gara naskatzen, ez da? Bai. Eta hor egon daiteke arazo handiena, ze errez zaitezke eta hori ekiditea da ideia. Aipatu duzu zuzenekoak eta Sona podcast honetan, badugu zuzenekoetarako tarte bat, gaurkoan Izaki Gardenaken, abesti bat ekarriko duzue, kontu iguzu, ze abesti ekarriko duzuen eta zergatik aukeratu duzuen abesti hori? Ekarri dugu hibernazioa. Ezaguna, abestia. Bai, eta egia esan, ez dut esango mania, baina, pixkat erdinazkatu ere egin zaitzakeen kantua da, Aramagolako sortu zenetik jotzen kontzertu guztietan, eta... Zedristean ezin da faltatu, ezta? Bai. Eta kontua da, horrela formatu txikiagoan eman diogula beste giro bat, esango nuke, eta horren aritik, pixkat beste berriz ere elkartu nahi zela kantarekin, edo berriz ere bakeak egin ditu dela, eta... Adiskidetu zara orduan. Bai, beste alderdi bat aurkitu diot, eta hori aprobetxatuz. Triangelu beltz honetan
tiarregia eskegita buru nekatu honen hibernazioa egun eta gau ezer ezarekin urtzera denborak galdu nau aitzetara itxasargi lagune bidalita egarriz euriei itxaroten eserita buru nekatu honen hibernazioa egun eta gau ezer ezarekin urtzera noa denborak galdu nau denborak galdu nau denborak galdu nau buru nekatu honen hibernazioa Kontzertu egun bat, nolakoa da, kargatzen hasi eta deskargatzen arte. Buah. Luzea. Bai, luzea izaten da, nahiko txotan jotzen dugu bakarrik, eta igual horrek, esan nahi dute, talde bakar gisa, izaten ditugu kontzertuak, eta horrek laburtzen du, pixka bat. Baina Izaki prozesua... Gardenak ez da oso berandu jotzeko talde bat normalean, ez da? Ez, eta, bueno, bai, batzuetan antzokietan jotzen dugu, eta bar, baina bueno, ale ere, ordu pile bat dira. Kargatzeko geratzen garenetik, lekura iritsi arte, deskargatu, montatu, proba egin, gero, baldin badugu denbora, pues igual bueltatxo bat eman herritik edo, pixkat aretotik ateratzeko, ze bestela ordu pila bat dira hor barruan sartuta. Eta gero kontzertua eman, eta kontzertu aurretik edo ondoren afaldu, orduaren arabera. Baina bai, buelta, jaso dena kargatu, buelta, eta deskargatu, ordu asko. Azkenean 8 ordutik bera oso zaila izaten da. Ordu eta erdiko emanaldi baterako asko jota. Bai, asko jota, ordu tala orden, gehiago ez dugu jotzen. Gehiago ez. Eta segatik ez, ordu tala orden baino gehiago, ja publikoan aspertu arazteko belduragatik, edo segatik... Igual niri ikusle bezala ere, txaidelako gehiegi interesatzen ordu terdi izango da limitea igual, baina kontzertu luzeagoak ordu terdi baino, iruditzen zait, niri ez zait bereziki gustatzen, hainbeste luzatzea, eta iruditzen zait ordu tala ordeneko kontzertu bat dela, inkluso ordu batekoa, baina, egia da bakarrik jotzen badugu adibidez, pues igual ordu bete baino gehiago jo behar dugula, edo sentitzen dut behar hori ere,
bestela igual motz gera daitekelako, betiko, da, segun... Bai, segun lekua, segun Bai. zeten den testu ingurua. Ez da. Baina, bueno, bai, ordu eta lorden baino gehiago egiten zailuzea. Euskal Herriko eszenari dagokionez, zela ikusten duzu estena oro har? Zer da bereziki gaur egun txalogarria zaizuna? Txalogarria, gauza asko, baina mantentzea leku autogestionatuak adibidez, hain gutxi babesten direnak, zentzu askotan, baina hor dirautenak, gaztetxeak eta gaztetxeak ez direnak, esan nahi dut, Bari. Areto txikiak, tabernak. Areto txikiak, baina gune autogestionatuak ere, elkarteak kasi, pues, Gernikako Iparragirre edo Kulparnasoa bezalakoak, eta beste adibide batzuk badaude, baina gune horiek mantentzea eta jarraitzea honetan kasik, motivazio pertsonalengatik eta nahi diozulako, sinesten duzulako kulturan, musikan, estenan eta pixkat energia horretatik edo hasiera puntu horretatik garatzen diren proiektuak interesatzen zaizkit, ze iruditzen zait galtzen ari den zerbait dela eta bia puntua askotan ez dela ez estena, ez musika, ez kultura, baizik eta bia puntua dela etekin ekonomikoa edo bestelako etekinak eta bigarren eta horri erantzuteko eta era guztiz instrumentalizatu batean erabiltzen dela kultura, musika, estena eta bar. Eta gorrotu duzun zerbait euskal estena? Eske hortik emango litzak ez da erantzuna ere bai. Bai, euskararen instrumentalizazioa edo orokorrean kulturaren eta estenaren instrumentalizazioa. Zan dugu, 21 urte badaro duzula, ibilbide oparoa, emakumearen presentziari dagokionez, aldaketarik ikusi duzu agertokean musikari dagokionez, baina baita bereziki antolatzaile eta sustatzaileei begira? Eszenatokietan bai, zalantzari gabe. Sustatzaile eta eszenako langile gisa bide handia dago, oraindik bide luzea dago egiteke, eta eskertuko litzateke pila bat. Nik uste dela dagoen erronka, bai kudeak eta alorretan, eta kontzertuen teknikari eta bestelako lanetan emakumearen presentzia areagotzea iruditzen zait ezinbestekoa eta sekulako favorea egingo liokena estenari. Ezinbestekoa eta aberaztuko lukeen, askotan ez dela horrela ulertzen, ez da? Bueno, bideak zuen diskoetako batzu behintzat Andaluzian grabatzera ere eraman zaituztete, zergatik zer aurkitu duzu Andaluzian? Batez ere pertsona bat, Raúl Pérez, erabaki genuen dena oskol grabatzea bertan, taldekideren batek danik bateria joleak grabatua zuen berarekin, eta niri gustatzen zitzaidan berari entzundako disko batzuk, eta probatu genuen, nahi genuen pixka bat kanpora joan, eta hori ere probatzea, eta izan zen oso esperientzia positiboa, bai bera pertsonalki nolakoa den, eta nola egiten duen lan, eta hori guztia. Eta ordutik, beste askotan joan gara, berarekin lan egitera, hasieran Sevillan, orain Granadan dago, eta... La Mina Estudioa estelari gara. Ez bakarrik Izaki Gardena, baizik eta Libe eta Pasadenarekin grabatu duzu bertan. Beraz, esperientzia polita izan zelen seinale, ez da? Bai, eta joaten garen guztietan bueltatzeko gogoz ateratzen gara, beraz. Zuzeneko ez ari gara, eta zuzenekoetan bertsioak ere badira, protagonista, gaurkoan bertsio bat, Anariren bertsioarekin zatozelako, zaigu zu esegatik, Anari, eta guazen bigarren puntu hau kokatzera, Euskal Herriko soinu mapa honetan. Erreferentetako bat delako, Euskal Estenan, niretzako, eta gero bakantu hau ere, izan zen, Zebra diskoa bere garaian, igual ez nengoen horren sartua estilo horretan, baina disko horrekin izan zen, sartu zitzaidan ikaragarri ondo, eta kantu honekin badut hor, betidanik barruan izan dudan kantua da,
Eta aurreko bertsioak egin ditugunean ere, askotan horrela erabakitzen ditut kantak, Benito Lertxundirena egin genuenean ere, zen kanta bat barruan erabana txiki-txikitatik, eta pixkatan ariena geroagokoa da, nire bizitza, baina beti da nik hor barruan izan dudana da, ingura egodunak, eta bueno, lortu dut nolabait neure egitea. Ze ona, guazen bada, kokatzera, Euskal Herriko soinu mapa honetan. Nik kokatu behar dut? Bai. Buah. Erronka, ez da, erronka ion. Lehen Iruña noa entzen, azkoitian jarriko dugu, gutxi gora bera, venga. Hortik gutxi gora bera. Hortxe kokatuko genuken. Igual azpeitira jetxi gara. Erori banaiz ere gorantz, erori naiz. Nola ura zalaratzen arrainak hiltzean. Oroimena da orain, urperatzen naun beruna. Ametsa berriz, gorantz naraman zamastuna, ingura egoduna. Erortzeko beldurrez garelako eusten diogu elkarri. Oinez ikasi orduko egan egiten antzi. Ta zuzara orain urperatzen naun beruna. Beste dena berriz, gorantz naraman zamastuna, ingura egoduna. Baina erortzen bagara ere amets berriei helduz, gorantz erortzen gara. Arrainilak bagina ondoratu ordez, ura zalaratzen gara. Gorantz jaitsiko gaituen aingura egodun horri eusten gara. Bueno, Jon, eta orain eskatuko dizut ikusentzuleari gomendio bat egiteko, Euskal Herri zabalean ikusten duzun jaialdi, areto, mugimendu, ekimene bereziren bat, azaldu guzu zein den, kokatu guzu mapan eta zergatik aukeratu duzu. Pues... Hartu denbora, pentsatzen. Bai. Igual joko dut urrunegi jo gabe, eta... Gazteizko, lehen aipatu ditut musika giroan aretoak, taberna batzuk eta bar, eta gehituko dut bat, duela urte batzuk ireki zena, eta hasieratik mantendu duena gogo hori, zuzeneko musika eramateko tabernara, antolatzeko gauzak, eta tabernan giroa eramatea beste aratago, esan nahi dut musika zaintzea eta zuzeneko musika ere zaintzea, Txipia taberna da, Gasteizen duela urte batzuk irekita dagoena, eta gomendio bat, igual ez da ezaguna Gasteiztik kanpo, edo.
pasatuko gana, plan ederra dirudieta. Bai. Eta, bueno, ja bukaetzen ari gara atalarekin, eta azken ariketa, bi ariketa eskatuko dizkizut. Batetik, hemen ikusten ditugun viniloen artean bat aukeratzeko, bertan dagoen galdera altuan irakurtzeko eta erantzuteko. Hartuko. Edo zein hartu. A ver. Venga, ea ba. Ai, ama. Zein izan da publikoarekin bizi izan duzun momenturik randomena? Nahiko jende normal etortzen da gure kontzertuetara, Pentsa, Ez da egon horrelako... gauza raro hori publikoarekin. Bueno, orain burura datorkidana, pasaden abenduan jo genuen Izaskun Arroe Kulturgunean, Gasteizen, Bai. eta kontzertu horretan egin dugu erio kantua dela bertsio bat, eta bar, eta sartzen dugu Martxoak 3ko gertakari referentzia bat, eta zen kanta atera berri, Martxoak 3 50 urte beteko zituen, eta Izaskun Arruen, eta ni atera nintzen publikora jotzera gitarra akustikoarekin, momentu super intimo bat izan zen, kriston isiltasuna, eta mobil bat hasi zen sonatzen ikaragarri. Momentu dena pikutara joan zen. Pikutara. Ne. Eta, bai, suflea jaitsi zen. Dena, segundu batean gainera. Eta hori, barain burura etortzen zaidana, hori izan daiteke adibidez. Mugikorrak eta zuzenekoak, eta zer den, ez da? Momentua bertan bizi baino, zuzenekoak grabatzeareko ohitura hori, zela ikusten duzu? Bai, ez dakit niretzat bereziki gustatzen, eta bueno, egin dira ekimenak, kontzertu hau ezin da grabatu, edo incluso talderen batek sartzerakoan mugikorra utzi behar duzula, eta iruditzen zait, baietz, behar dugula, kasi behartu behar gaituztela, segero gozatzen duzu gehiago, ez badukazu buruan, hau grabatu behar dut, hau idatzi behar diot ez dakin hori, bueno, eskaintzea eguneko egunean zure arreta eszenatokian gertatzen ari den zerbaiti oso osasungarria da, eta azken aldean, hori, zinera joatearena edo antzerkira joatearena ere, kasik alderdi honetako bat da behartzen zaituela tarte batean horretara bakarrik egoten, ze bestela eguneko egun zerbaiti atentzioa eskaintzea kostatzen zaigu pila da gaur egun. Arreta galdu dugu gizarte bezala. Bai, edo gutxienez bananduta dugu beti. Osea, zurekin nago, baina pentsatzen bai. En fin. Eta azken ariketatxo bat eskatuko dizut, Jon. Ranking bat proposatuko dizut, Izaki Garrenaken 5 abeste aukeratu ditugu, eta joango naiz esaten, abestiak eta batetik 5 kokatuko beharko dituzu, bata gustokoena izatea, eta 5. Gutxien gustatzen zaizuna esan da, bale? Joango naiz abestiak esaten, eta ez duzu jakingo zein izango den urrengoa. Bale. Beraz, hor dago txistea. Ea sailkapen bat egiten duzun, apur bat itxuan, bale? Bale. Lehen abestia, Zuen eguzkia. 5. Dena oskol. 4. Horma eta izea. 4. Oasia. 2. Amaieratik hasi. 6. 3. Eta oraina behin jakin da, nola sailkapen aldatuko zenuke? Ez gehiegi. Ez gehiegi. Ez. Dena oskol, Oasia. Beraz, abesti zaharrenak direnak, gutxien gustatzen zaizkizunak, edo hori irizpide bat izan direka? Bai. Batez ere amaieratik hasi diskokoekin. Osea, ez da ez gustatu edo gustatu baizik, eta ja, igual kostatu gehiago konektatzea, edo, bueno. Eta lehenengo epektik ere ez dugu jotzen kanturik, normalen. Amaieratik hasitik orain igual ere ez, zuzenekoetan. Bueno. Berritu gara hau eta. Bai, ez dakik, gero igual batean bira berria hasi genuenean dena oskoletik oso kantu gutxi jotzen genituen ere, eta orain ari gara bastante jotzen diskorrat, osea, badude momentuak gehiago konektatzen dudana garai bateko kantuekin edo, eta momentu honetan horrela dago. Oso ongi, Jon, oso ongi konektatu dugu zurekin. Eskerrik asko, plazer handi bat izan da, sonan zuizatea, eta hurrengo arte. Eskerrik asko zuei.